Lehenengo eta behin gomendatzen dizuet jendearen atalean zuen kontu bat gehitzea ikasle bezala. Nik adibidez, hau gehitu dut, agur goiti. Eta ikasle bezala arituko naiz. Orain ikasgelako lanan sartzen naiz, adibidez lan honetan, 3 puntutxoetan editatu, eta hemen nori zuzenduta dagoen tokian, nik ikasle guztiei bidali beharrean bakarrik bidaliko diot agur goitiri. Hori da, nik sortu dudan kontuari. Beraz, beste ikaslei desagertuko zaie, eta bakarrik nik ikusi ahal izango dut. Ematen badiot gorde, orain ikusiko duzue, zelan geratuko den. Gordetzen ditut aldaketak, eta orain sartuko naiz ikasle baten kontuan. Ikasle honen kontuan, hemen nago, trabajo de clase lehen agertzen zitzaion Padlet, baina eguneratzen badugu orrialdea, ikusiko dugu orain desagertu egin dela. Eta horrela eskutatu ahal ditugu lanak, edo bukatu diren lanak.